Bizikidetza berez da kontzeptu bat gizarte demokratiko modernoetan arlo askotara aplikatuta erabiltzen dena. Nafarroaren kasuan, aipatu denez, gai zehatz bitara murriztu da. Guk egindako foro desberdinetan, bai herritarrekin eta baita eragile desberdinekin ere, adostu dena da, nolabait, bizikidetzaren definizio bat esanez, gutxi gora bera, zer ez den bizikidetza. Orduan, bizikidetzaz hitz egiten dugunean, ez dugu hitz egin nahi homogenezazio kulturalari buruz, hau da, bizikidetzaz hitz egiteak ere badakar, anistasun kulturala eta bestelako desberdintasunak. Hori batetik. Eta bestetik, bizikidetzaz hitz egiten denean, inork ez du eduki behar buruan, edo behintzat gure kasuan ez dugu eduki, bizikidetzak gatazka guztiak ezabatzen dituenik, ez da gutxiago ere. Gizarte demokratiko batean, gatazkak daude, eta demokratikoki konpondu beharko dira gatazka horiek. Baina, bizikidetza hitz egitean, batez ere, landu duguna eta aztertu duguna, eta aztertzen ari garena da, nola lortu diferentzia edo desberdintasun kulturalak, linguistikoak eta identitarioak, nola baiteko elkarkidetza batean, nolabaiteko errespetu batean oinarrituak. Ba, zuke egin berri duzun bizikidetza kontzeptuaren definizioari jarraikiz eta Nafarroa Garaiari dagokionez, aintzat hartuta badirudiela euskara eta nazio identitatea jotzen direla Nafarroa Garaian egon daiteke egoera gatazkatsuaren abiapuntu gisa. Nik erranen nuke, lehenik eta behin uste dudala gatazka ez dela euskara edo nazio identitatea, baizik eta jendeak horiekiko dituen jarrera uniformizatzaileek sortarazten dituztela gatazkak. Egin berri duzun definizioaren arabera, uniformitatea ez baldin bada bizikidetza, hau da, bizikidetza homogeneotasuna ez baldin bada eta ondorioz anistasuna baldin bada, argi dagoela Nafarroa Garaian bizikidetzarako aukera, jarrera eta disposizioa handiagoa izanen duela elebidun batek, elebakar batek baino, izan ere anistasun horretarako prestatuago dago, eta zentzu horretan badirudi bizikidetzaren bidean eta aipatu oinarrizko ustezko gatazka horietatik abiatuta, egokiena dela gizarte elebidun batera, alden eineko, elebidun batera jotzea. Hau da, edozein pertsonak Nafarroa Garaiko, Nafarroa Garaian hitz egiten diren hizkuntza nagusi bie horiek ezagutu ditzala. Bertzenaz, bizikidetza ez da posible. Bizikidetza ez delako homogeneitatea, ez? Dago anistasunak ez duela parkatu. Bizikidetzak ez duela anistasuna ezabatzen eta beraz Nafarroako hizkuntza biak euskara eta gaztelania Nafarroako ondare kultural modura ulertu behar dira eta beraz bizikidetza horretan bagoaz babiak sustatu eta lagundu eta horietan oinarritu beharko litzateke bizitza soziala, ez? Baina... Hori baino gehiago, ez? Azken finean, ahalbidetu beharko litzateke bietako edozein hizkuntzan bizi ahal izatea osoki, behintzat instituzio publikoen aldetik. Bai, ados nago, gertatzen dena da, nik uste dut Nafarroa, eta hori da denon buruan dagoena, ez? Nafarroa oso anitza da, kulturalki eta linguistikoki zuk ondo dakizunez, ez? Orduan, orokorrean
anistasun hori edo elebitasuna kasu honetan sustatzeak ezin sustatzea ezin liteke egin modu berean leku guztietan. Orduan hor dago beste gai bat geroago agian komentatu dezakeguna eta da bueno, batzuek progresibitatea hitz egiten dute, beste batzuek, hau da, egoera soziolinguistiko desberdinak daude Nafarroan eta beraz horrela aipatzea elebitasuna Nafarroan nik uste dut abstraktuegia dela. Horregaitik progresibitatearen aitzakiaren gibelaldean izkutatzen diren horiek izaten ohi dira normalean, hain zuzen ere Nafarroa garaia guztian euskaraz ikasteko eta hitz egiteko aukerak oztopatzen dituztenak. Beraz, progresibitatea 40 urteren buruan edo gutxienez 80tik ona progresibitatea argi dago dagoeneko aitzakia bat bihurtu dela. Bertzenez ez geundeke gauden tokia. Ja. Progresibitatea martxan jarri izango zen, ez? Baina ez, ez da jarri. Bai, ez argi dago egoera aldatu egin dela, uste dut, Nafarroan, alde horretatik, hezkuntza sistemaren kasuan esate baterako, ez? Eta euskarak aurrera pausoak egin dituela, jende askoren ahaleginari esker, noski. Baina argi dago ere gai hau irteten denean foro guztietan agertzen den ideia beti da Castejón ez dela bastan edo ez dela Elizondo esan dezagunez. Eta ezberdintasun bat dago, Castejongo batek bizitza inolako problemarik gabe egin dezake espainol elebakar izanik Elizondon. Baina Elizondotar batek ezin du gauza ebera egin elebakar izanik euskaldun Castejonen. Eta hori ikidetzaren definizio horren arabera ez dago ongi. Ez, baina euskera bultzatu nahi duen batek ezin dezakeena eginda pentsatu bakarrik esate baterako euskararen legea aldatuta edo zonifikazioa ezabatuta egun batetik bestera Castejongo egoera aldatuko denik. Uste dut nik progresibitatea zentzu horretan ulertzen dut. Gauza bada borondate politikoa eta borondate politiko horrek nik uste dut herritar asko daudela maila politikoan eta erakunde mailan euskara bultzatzearen alde pentsatzen dutela, jende askok pentsatzen du euskararen alde askoz gauza gehiago egin zitezkeela eta egin beharko liratekeela, baina horrek ez du ezabatzen errealitate soziolinguistikoa eta beraz elebitasuna, gauza bada esatea, eta bueno, beste debate batean sartuko ginateke, baina bueno, gauza bada esatea egin dezagun euskara ofizial Nafarroa osoan, eta nik uste dut horretan jende asko, agian Nafar gehienak egongo liratekeela ados, pentsatzen dudalako, eta pentsatzen dut jende asko uste duela hori ere, Nafarroak hizkuntza bidituela, Nafarroa garaiak, euskara eta gaztelania. Baina horren ondorioz, instituzioek bere gainditu beharko lukete edozein herritarren eskubide linguistikoen errespetua eta beraz, instituzio guztietan elebiz jendea atenditzeko aukera egon beharko luke. Hori da ofizialtasuna. Progresibitatea izan daiteke, lehenagotik dauden elebakarrak ez dituzu instituzioetatik botako, baina ez didana balio da esan, ez progresibitatearen zain egon behar dugu, baina ez dugu ahalbidetuko instituzioak elebin dun izan daitezela. Ze orduan trampa bat da, ez da egia progresibitatea nahi duzunik. Bai, ez nik uste dut hemen azkenean borondate politikoa da benetan gako importante bat, ez? Baina nik pentsatzen dut benetan bizikidetzaren izenean ere kontuan hartu behar dela Nafarroaren anistasuna, Nafar herritarren anistasuna. Eta orduan apur bat nola esango nuke nik,
politikariek erabiltzen duten hori, gerri politikoa termino hori, ez, apur bat euki behar dela ere, euskal gintzaren aldetik edo euskararen alde lan egiten duen jendearen aldetik, ez? Hau da, baina argudio horrekin, ados egon naiteke, eh? Baina argudio horrekin, sustatu dezakezuna da, elebitasunaren alde, eta batez ere, euskaraz bizitzeko aukeraren alde egiten dutenen aldetik, jarrera muturrekoagoak sustatu ditzakezu ze. Badirudi, beste jarrera muturrekoago hauek, hoiek, gerria eskatzen dutela. Beraz, bestaldean ere, muturrekoagoko jarrerak jartzen baldin badituzu, eskadiezaiek egu bertzei gerri gehiago ere, bai, ez? Bai. Bertzenaz, bai. Badirudi muturrekoagoak bakarrik direla batzuk, eta gerria bakarrik egon behar duela bertzaldean. Bai. Hori ere trampa txiki bat da. Ulertzen du zer nahi duzun esan, baina, begira, adibide bat ipiniko dizut. Eragileen mailan eukindako batzarretan, batek esaten zuen, minimo bezala, gutxieneko lorpen modura, gutxieneko helburu bezala, aipatzen zuen A eredua egotea Nafarroa osoan. A ereduak esan nahi du, bueno, eta esaten zuen berak, momentu honetan ikasleriaren 60% ez du jasotzen ta, ezertxo ere ez euskeraz. Ez du ez da asignatura, oza, G ereduan daude. Matematika bai. Errigorrez, ez da? Nahi ala ez, ez da? Hori da, matematika bai, baina euskera ez. Orduan, batek esaten zuen, gutxieneko bat hori izango litzateke. Eta beste batek esaten zuen, gutxienekoa izango litzateke, D eredua bultzatzea eta horren aldeko apostu bat egitea erakunde guztietatik. Begiratu zelako gutxieneko desberdinak diren. Esan nahi dut, momentu honetan Nafarroako osona askotan dagoen arazo nagusia, nire ustez, ez da bakarrik euskeraz ezin zarela atenditua izan administrazioan. Momentu honetan askoz ere gauza oinarrizkoagoak lortu behar dira eta bata da euskera ez ikustea hizkuntza arrotz bat bezala eta horretarako gutxieneko harreman bat eduki behar da euskerarekin. Eta horretarako lehenengo pausoa izan behar da euskera izatea esate baterako asignatura modura eskoletan. Zan nahi dut horretaz progresibitatea aipatzen denean, nik horrela ulertzen dut, bapatean gauza guztiak ezin direla berdin egin euskeraren arloan goizuetan, edo Castejonen, argi dago oso... Baina bere garaian espainiera inposatzeko egiten etzen tokietan bakigu zer erabili zen, eta oso ongi atera zitzaien. Bai. Hizkuntzaren inposizioak funtzionatzen du. Funtzionatzen bai. Du, hizkuntza menperatzen ez dutenak lotxarazi arte funtzionatzen du. Ikaragarri ongi funtzionatzen du hizkuntzaren inposizioak legearen bitartez, eh? Bakarrik erraten dut, eta hori egitate linguistiko, soziolinguistiko oso garbia da. Eta horrela inposatu zen espainera. Bai, bukatu gerrean gaude, txoli. Baina, bai. Gauzak diren bezala, eh? Hemen espainera inposatu egin zen, legez eta eraginez inposatu egin zen. Euskara berrekskuratu egin behar da, disposizioz eta talante honez eta gerriz. Bai, izkuten arteko gerrek ez dute horrela funtzionatzen normalen, eta, bai, ez, baina errealitate soziala ez da soziolinguistikoa. Esan nahi dute gauza... Garai batean errealitate soziala ere etzan. Bai, eta bai. Baina bizikidetza nahi dugu egin. Bizikidetza nahi dugu eraik. Oztopatzen dutenak dira, aniztasuna oztopatzen dutenak, ez besteak. Erron duzuzun. Ja. Ba, nire ustez, Nafarroa garaian bizkuntza nagusienek ez dituzte aukera berdinak legez. Eta beraz, iztunek ez ditugu eskubide berdinak legez.
erdaldun, espainieradun elebakarrek eskubide guztiak dituzte, eta espainieraz bizi daitezke Nafarroa Garaiko edozein tokitan. Euskaldun elebakar bat balego, ez luke eskubide hori. Inundik inora ere. Ia inun ere ez. Eta elebidunon artean, horren ondorioz, presionatuta gaude hizkuntza hegemonikoa erabiltzera. Eta guzti hori, egitura juridiko honi esker. Eta hori, aniztasunaren aurka doa. Beraz, euskaraz bizitzerik ez baldin badago, ezin dugu bizikidetza hitz egin. Ezin zaio bizikidetza eskatu, bere hizkuntzan, bere lurrean, bizitzeko aukerarik ez duenari. Lehenengo, eman behar zaio aukera hori. Eta ondotik, mintza gaitezke bizikidetzaz. Baina, bere hizkuntzan, bere lurrean, bizitzeko aukera ez eman, eta gainera bizikidetza eskatu, trampa da. Oso ondia. Mm-hmm. Bueno, nik ez dakit sakonean bardin pentsatzen dugun, baina agian bideak modu desberdin batean irudikatzen ditugu gaizkak eta biok. Nik uste dut Nafarroan dagoen arazo nagusietako bat momentu honetan euskarari dagokionez dela oraindik ere herritar askok ez dutela onartzen euskara Nafarroako hizkuntza dela, bere ondare kulturala dela, zaindu beharrekoa dela, eta zentzu horretan erakunde guztiek obligazioa dutela, obligazioa da, euskara bultzatzea eta euskara ikasteko eta euskaraz hitz egiteko baliabidez hornitu udalak, hezkuntza sistemak eta abar. Orduan, euskara prestigiatzen den neurrian, nik uste dut euskarari ere beste bide batzuk zabalduko zaizkiola Nafarroan. Eta bizikidetza terminoa importantea da, ez dudalako uste inposiziotzat ikusten den hizkuntza bat, ez dakit nola esan, nik uste dut importanteagoa dela baliabideak ematea euskara maitatua izan dadin, eta ez inpostizio bat bezala ikusi dadin. Orduan, zentzu horretan lan handia dago egiteko, agian baten batek esan dezake, baina hizkuntzak normalean lortu dira, bueno, baten batek esan dezake, ez jende asko esaten du, soziolinguistikaren arloan esate baterako, ez? Ia denek, bai, ia denek. Hizkuntzak inposatu egiten dira eta horrela, nik uste dut Nafarroari, nire uste apalean, Nafarroari esaiola komeni euskara ikustea hizkuntza nola esango nuke, hizkuntza gerra baten aurkako emaitza bezala, trofeo bat bezala, gerra irabazi dugu. Bitarteko ez hitz egin, Eta, bai, nik ez dut bitarteko ez hitz egin, Nik hitz egin dut Espainiera Nafarroa garaian nola inposatu zen, ze bide erabili zituzten. Nik ez dut erraten bide berdinak erabiliko nituzkeenik. Hori bai. Jendeak ikusten ez duen bitartean, euskara beharrezkoa dela bizitzeko, ez du klik eginen. Ja. Berezkotzat sentitu ala ez. Beharrezkotzat, diotzen baldin baditu, ikasiko ditu, baina bertzenaz ez du zertan. Eta horrela gertatzen da mundu guztian hizkuntza guztiekin. Eske, bertzenaz ari gara mundos de jupi batean bizitzen, eske horrela da. Beharrezkoa ez baldin bat. Bai. Ez da esfortzua egiten salbu minoria batean, zuk aipatzen duzun maitasuna, prestigioa, eta guzti horren bitartez hor, minoria bat da. Minoria hori badago Nafarroa garaian. Gehiengoak ez du egiten esfortzu bat, ikasteko beste hizkuntza bat maitasunagatik bakarrik. Gehiengoak ez dute inun hori egin. Bai, badakit, baina nik uste dut hortze dagoela erronka. Esan nahi dut,
esate baterako alderaketa egiten badugu komunitate autonomoarekin, euskal komunitate autonomoarekin, jende askok hitz egiten du euskaraz behartuta, behartuta esan nahi dut lanpostua gaitik eta ez inposizio gogor baten ondorioz, legea, baina bai behartuta, legea, baina inposatuta hori da, hori da, irakasle izateko hainbat hori da. Bai, eta baina jende asko edo horietako asko ez dakit zenbatek ez dute maite euskera eta aldutenean erderara jotzen dute. Aldiz, badago jende asko euskara maite duena, ikasi ez duena, baina prest dagoena korrikan laguntzeko seme alabak ikastolara edo eskola publikoko dereduetara eramaten dituena. Bai, baina azken horiek oztopatzen dute euskaldunak euskara ez egin dezan. Lehenengoak ez dena ulertzen duelako. Bai. Dago desberdintasuna. Praktikoak bai. Izan behar dugu. Eta euskara asko maite duenak, baina ulertzen ez duenak, oztopo gehiago jartzen dio euskararen normalizazioari, euskara maite ez duenak, baina ulertzen duenak, baino. Bueno, horretan uste dut ez gaudela ados. Nik uste dut. Baina ados egon ala ez egitate bat da. Nik hemen baldin baditut pertsona bat euskara ulertzen ez duena. Eta hemen ulertzen duena, honek ez dit oztopatzen euskaraz egiteko. Honek bai. Bai, baina... Hori ezin duzu ukatu, hori horrela da. Bai, baina nik baldin badut gizarte bat, non euskara ez den maitatzen, non euskara ez den onartzen bertako hizkuntza modura, hitz egin da, ala hitz egin barik, euskarak ez du aurrera egingo. Orduan, lehenengo... Denbora kontua da, Txoli. Denbora kontua da. Ikusi zer gertatu den espainerarekin Nafarroa garaian. Denbora kontua da. Behin normalizatuta, behin barneratuta, denbora kontua da. Espainiar gehienek hitz egiten dute espainera eta maite dute espainera eta horregatik hitz egiten dute, ez? Ez dute ez da planteatzen hori ere. Ez dute hori planteatzen ere. Berez datorkien gauza bat da. Ez da maitasun kontu bat ala ez. Da? Arna sartzea bezala. Mm-hmm. Behin hizkuntza dinamikak normalizatu ditugunean, arna sartzea bezala da. Ez dago maitasun edo gorroto konturi. Nire uste apalean, euskarari emanen etzaion bitartean juridikoki espainierari ematen zaizkion baliabide guztiak desbentajan egonen da. Zergatik jakin behar dugu espainieraz eta ez dugu jakin behar euskaraz. Hori inposizio juridiko bat da. Berdin ez dauden bitartean, desberdin egonen dira. Eta legeek agintzen dute, gauza guztietarako horrekin, kontratatzen dira irakasleak, kontratatzen dira funtzionarioak, kontutan izanik, beste mantra bati buelta emateko, pertsonok, zergapekook, ez daukagu eskubiderik funtzionario izateko. Hori ez da zergapeko izategati daukagun eskubide bat, ez. Funtzionarioak daude, zergapeko hoi zerbitzuak emateko. Eta zerbitzu horiek emateko beharraina gaitasun zera intelektual eta linguistiko eduki behar dute. Eta beraz, horren arabera izan zaitezke funtzionario. Eta zergapeko zarelako eskubide dauka funtzionario izateko. Alderantziz egiten dugu. Bai, bueno, balio justifikazio horrek. Ba, neurri handi batean ados nago, gaizkarekin. Gauza batzuk nabartuko nituzke eta berriro ere joango ginateke progresibitatearen kontura, ez? Nik uste dut momentu honetan batez ere erakundeei maila politikoari esan dezagun dagokiola neurriak hartzea, esate baterako niretzat oztopo nagusia momentu honetan, eta uste dut gaizka ados egongo dela nigaz, da zonifikazioa. Euskera edo lurralde soziolinguistikoak horrela
zona desberdinen artean eginda, oso modu arbitrarioan gainera eginda, ez du bat ere laguntzen, euskararen kontra doa, eta ez du ahalbidetzen leku batzuetan euskara bertako hizkuntza konsideratzea. Beraz, lehenengo oztopoa da euskararen legea eta zehatz mehatz zonifikazioa. Gero nori da, nori parkatu? Ez, euskararen legeak berak, jadanik, testualki adierazten duela Nafarroa garaian badaudela lurralde batzuk ez direla euskaldunak. Ja. Euskaldunak ez baldin badira, ez dago plantatu beharrik ere gainontzeko guztia. Bai. Eta hori horreza, politiko bat da. Horrezagaitik, nik uste dut eta horretan ba hainbat herritar nafarrek adierazi dute ideia bera, zonifikazioa oztopo dela momentu honetan, eta besteak beste hori, oztopatzen duela, ez dia euskera zabaltzea, oztopatzen duela, nafarraskok euskararekin gutxieneko kontaktua izatea, euskara existitzen dela jakitea, eta euskara nafarren hizkuntza dela konsideratzea. Orduan, hortik aparte, egia da, maila politikotik aparte, bueno, erakunde asko daudela eta gauza asko, ekimen asko egiten direla eta egiten ari direla, ba, maila municipalean edo bestelako mailetan, maila sozialean, ez? Hor badago mugimendu asko eta erakunde asko, maila politikotik aparte berriz diot, ba, gauza asko egin ditzakeela euskeraren alde. Miguel galdera da, badaukat euskaldun gisa euskaraz bizitzeko eskubidea nire lurrean, eskubidea baldin badut, mesedez jar daitezela bitartekoak hori horrela izan dadin. Eta ez baldin badut eskubiderik, ez diezadatela bizikidetza hitz egin. Nik gehitu nezake eskubidei buruzko eztabaida ezin daitekeela izan hain abstraktua. Badaukat nik eskubidea, eskubideak testu inguru batean ulertu behar dira eta aplikatu behar dira. Orduan ez da hain, nik ez nuke egingo horren adierazpen kategorikoa. Sakon-sakonean ados egonda ere, Hizkuntza bati egin dizaioke, espainieraz egiteko bizitzeko eskubidea badaukat Nafarroa garaian. Hori inork ez dukatzen, hori ez domen da abstraktu da, hori oso aplikarria da. Baina esposatu egiten da. Aldatu eta abstraktu bihurtzen da. Hori ez da onargarria. Beste gauza da nola egin behar dugun. Baina mesedez, oinarriak, definizioak, espainieraren dako balioenak, zergatik ez du balio euskararentzat modu progresibo batean. Bat, imposatzen delako, eta bertzea, ba, alduena egin dezala, bertzeak. Bai. Bueno, bai. Eskerrik asko, Txoli. Eskerrik asko.